4 urteko proiektua egin behar izan genuen. Eta behin baino gehiagotan, mintegian, normalkuntza batzordetan, ikastetxetan, entzuten genuen, of, irakasleak ez dira implikatzen. Eske oango irakasleak ez dira lengo irakasleak, eske ez dute parte hartzen. Jo, nola motibatu. Hori ikiditzeko eta hori apurtxu bat lantzeko, ba, mintegian, ausart batzuk, egin genuen grabazio bat, guztiz kasero, kasero, kaseroa da, baina gure helburua zen hori gero erabiltzea, pues igual normalkuntza batzorde batekin, edo hainbat kasutan klaustro batean, erabili zuten irakusteko nola zer sentitzen genuen, ez da, eta bihar zer egin genuen benetan egoera hori aldatu alizateko. Orduan, Carmele, bideoa badu sorti. Eta bideo bukatuta gero, Carmele komentatuko diguna izango da hori. Zasa, proiektu bat bideratu nahi dugunean, zeintzu dirak ezinbesteko urratsak, nola jun behar gara, zer da lehenengo urratsa, bigarrena, hirugarrena, zer lotu behar dugu. Epa, egunon, bueno, gorko gaiar batakizu zein den, laurteko proiektua, baina pasaren astean Barakaldoko udaletxak izan ditzen, eta betiko kontua, 2018ko euskara piztuz prestatu behar dugu. Beraz, momentu batean aparkatuko dugu laurteko proiektua, eta hasiko gara zenolako ekintzak eta zenolako gauzak antolatuko ditugu. Bale? Baina, gainera oso ondo zehaztu behar dugu, gero bestela klaustroetan, arazoa lantralariek ditugu gauzak azaltzen, eh? Egia da. Ez atxo gertatzen, azten garenean ikastetzean gauza kontatzen, ez tozko erakazurik egiten, beste alde batera adi, ez da bela zaren txuten. Bai, zuma, zaldu izarrokikatu behar dutugun gauzak, ez da? Bai, benetan nekagarria da, ez da? Gaurin daukagun lanarekin, laurteko proiektuarekin. Por cierto, Instagramak egin dituzue? Bai, bai, bazelako lanak, bazelako maitzak. Hondi, ez dakit, ez usidatxeko adira, ez dut. Eta hori borri barria? Gauza bat idatzi, beste izen batzuk agertu, zoratzeko. Eta orain, diagnostiko honek ise egingo dugu. Medikun eraio? Arri dago, orain arte egin dugu gauzak, ondo dauz. Jaiak antolatu eta ekintzak egin olakoak. Baina, gure partetik nahi guztu dut, oneri bultzada bat egon behar dago. Nik izotzen dut mago bat. Da, orain, magia pixka bat egin jantzango dugu. Ez erretik ez da gure eskolako egoera horretzen, gure lanean gauz, tresnak ematen ditugu, nola gara soa du? Ba, badak iso, barakatun gore. Ingurua, gurasoak, gurasoak, beti ipuin berdina. Baina ni benetan ez dakitea, badakigu benetan zen den gure lana, gure papera, gure irakasleen papera dinki benetan ez dakitea, benetan ondo ezagutzen dugu. Eta gero, eskolan, ba, klaustroa, gurasoek eta zuzendaritza taldeak badakite benetan zein den ardatz nagusiena? Bueno, badakite, eta gaina idatzita dago. Baina nez eta euskera ardatz nagusiena dela jakin, ba ez dugu lortzen gure ikasleak hori iztun kompetenteak izatea, ez da? Iru izkuntzetan, orduan ez dakit, nik ez dakit, baina euskeran kompetentzia maila ez da ondo lortzen. Bueno, lasai, orain dugu guztien aukera, laburteko proiektu egin behar dugu, hizkuntza proiektua behar dugu, orduan hizkuntza proiektuaren ardatz bat izango da laburteko plana, eta horrekin lana arrastuko dugu. Zer ondo esan. Ondo esan, edo? Baina gero zer da legi. Dena den esan. Bai, baina nik uste dute benetan, argi badaukagu nola joan behar dugun, eta gero, ba, klaustretan implikazioa lortzen badu, edo... Implikazioa? Norako implikazioa behar dugu, ba? Bueno, ba, a ver, laster, proiektuan informea ematen hasiko gara, ezta? Ikasgelatik hasi behar dugu, egiten da lan horretatik hasi behar dugu. Eta burua jutu barik, errealitatearekin lotutako helburuak ipini, eta orain proiektutik jasotzen ditugun datu horietatik, ba, horre gogo dira erantzunak. Bai, polita, baina gero sokasen kaldero. Gula ingo du, zela guntza jasoko dugu hori guztia horre gara mateko? A ber, nik uste dut alde batetik dakagula mitegia. Hemen lan egiten da eta gure arteko elkarturak eta egiten dire eta bareta bat. Gero daukagu, ikastetetan daukagu batzordea. Eta ezin dugu asko inondik inora klaustroa eta importantena zuzendaritzaren implikazioa. Nik uste dut hori landu behar dela. Bueno, eta zaztu, hori gure lankideen parte hartzea implikazioa eta lana. Eta horrela lortuko dugu egoera hobetzea, ez beste modu batera. Zerratxari, bai. Aurkezpena pentsatu duenean, apropos egin dut horrela, eta asmoa zen ikustea beti gaudela giltzen bila, ezta?
kanda hori zabaltzeko eta topatzeko zein izango dan gure lan aurrera eramateko zein izan dan formula magiko hori, ezta? Bideoan ikusi dugun moduan. Asmoa da azaltzea apur bat, eta orain bideoa pasatuko dugu. Azaltzeko gutxi gorabehera nola planteatzen dudan nik edo nola izan behar dan bidea. Lehen Perek nire ustez ba gutxi gorabehera nik azaldutakoa berak azaldu du lehenago, ezta? Eskoletan jasotzen ditugu 1000 proiektu. Eta normalean egiten duguna da proiektu guztiak hartu eta eskolan egin, ez? Baina batzutan ez dakagu benetan argi zertarako egiten ditugun proiektu horik. Zergatik egin behar ditugula proiektu horiek. Eta nik uste dut hasieratik sedeak bilatu behar ditugu, planteatu behar ditugu eta argi izan behar dugu zergatik egiten dugun proiektu hori. Horretaz egon behar da zuzendaritza taldea atzetik. Eta azken baten sede horiek finkatu behar ditugu eta gero zabaldu eta konpartitu besteekin. Gero proiektua irudikatu behar dugu. Proiektua argia izan behar dugu. Zeintzuk izango diren helburuak, jarduerak eta sedeak. Eta eskolako esparru guztietan normalkuntza proiektua den presentzia oso nabaria izan behar dan. Ez da bakarrik euskarazko irakasleen gauza bat, ezta? Hori azken baten proiektua ezaguna izan behar da. Ezaguna izan behar da, esaten denean hori, departamentu guztietan. Eta gainera bere presentziare ziurtatu behar dugula. Sortu behar dabe bai interesa. Proiektua irakargarria izan behar da. Gu ez gara batzutan ez dakitea zoe sentitzen zareten, baina gure kasuan batzuetan gure batzordea sentitzen da jai batzordea. Ez da benetan ez dakite normalkuntzan batzordea. Bakarri emoten du prestatzen ari garela, kurtzoan zehar, ez dakitzen bat ekintza, jarduerak, betik mugimendua, beti ez dakite euskara eguna, euskalastea, ez da? Baina egon behar dira gauza gehiago ere, hortik sartuta, ez da? Eta horretarako irakasleak barne sentitu behar dira. Haien interesak ere kontuan hartu behar ditugu. Eta prozesu horretan ere faseak egon behar dira. Interesak betetzeko eta aurrerapenak ere finkatu behar ditugu aurrera joateko. Ezin gara gelditu beti leku berean, aurrera joan behar dugu. Ezinezkoa da urteko plana egitean urtero gauza berdinak behin eta berriro repikatzea. Hori ez da normalkuntza plana. Hori da bakarrik, hori urtean zehar egiten duguna, behin eta berriro errepikatzea. Eta hori ere aldatu behar da. Nik uste dut ere, sentitu behar dugu erronka moduan. Izan behar da gure ametsa. Baina ametz, ez dut esaten ametz hori inoiz ez dugula lortuko. Bizik eta azken baten izan behar da ametsa baina lorgarria. Saiatu behar ditugu, planteatzen ditugun gauzak, emaitzak etorri behar dira lehen bait lehen. Horrek ez du esan nahi izango dugula ere urrunago begira ere zenbait gauzak betetzeko. Baina argi izan behar dugu hasieratik zenbait gauza lortu behar dugula. Tante sendo bat sortzea. Eta horretaz ere lehen Perek esan duen el grupo impulsores. Azken baten, teknikari moduan ni naiz liderra, taldeen liderra. Baina talde sendo bat izan behar dut. Talde sendo hori ez badago, ezinezkoa da lan aurrera eramatea. Ordun, bilatzen dugunean taldea ez da edo nor izan barruan egon, ez da? Eta batzutan gertatzen dena dela, gure taldean badaude pertsona batzu, ba etorri berriak, ez ere egiten ez dutenak, etoan daudenak ez ere egin gabe, ez da? Eta hori ezinezkoa da. Benetan, saiatu behar dugu, normakuntza taldea edo batzordea, benetan talde sendo bat izatea. Izan behar dugu motorra. Motor horretan ere, izan behar da gure artean ere, feedback aktiboa. Izan behar gara aktiboak. Elkarlanean oinarrituta. Eta babesa sentitu behar dugu. Zuzendaritzak babestu behar dugu. Bestela ezinezkoa dan aurrera gure lana eramatea. Izan behar dugu bebai errealistak, baina baikorrak ere.
Batzuetan, nik uste dute, denbora pilo galtzen dugula negar egiten. Pentsatzen gauzak ez ditugula lortzen. Gaudela, gero eta txartuago. Eta nik uste dut, hori gure burutik kendu behar da. Bestela ezin gara aurrera begira. Eta nik uste dut, gure buruan egon behar dela da, aurrera begiratzea, eta benetan pentsatzea, gure proiektua lortuko dugula, lehen ikusi dugunean, dugun moduan bideoan. Lana banatzea, nire ustez oso garrantzitsua da lana banatzea. Azken batean batzuetan pentsatzen dugu teknikari moduan edo batzorde moduan dana egin behar dugula guk. Eta hori ez da egia. Lana konpartitu behar da. Guztion artean egin behar dugu lan hori. Egia dela batzordeak lana antolatu behar duela. Motorra izan behar duela lana hori egiteko. Eta posible bada lana erreztu behar dugu besteei emoteko. Baina guztion lana da. Eta haiek ere sentitu behar dute, parte hartu behar dutela lana hori aurrera eramateko. Eta klaustroa benetan protagonista sentitu behar du. Sentitu behar du azken baten proposatzen ditugun jaurdorak posibleak direla egitea. Eta inplikatu behar dugu ere. Entzun behar ditu gaien proposamenak. Saiatu behar dugu proposamen horiek ere sartzen. Eta egin behar dugun azken baten, hasteko lehenengo talde txikietan, eta gero besteak kutsatzen. Izan behar da, kutsadurra lortu behar dugu. Hasi behar dugu lehenengo talde txikian lanean, eta gero saiatzea guk egiten duguna besteengan zabaltzea. Eta azken baten, horrelan ikuste dut, lortuko dugula benetan gure klaustroa aktibatu eta motibatzea. Badakite gauza hondirik ez dudala esan, eta ziur nago zuen buruan zegoela dana. Baina asmoa da bakarrik hori, buruan izateko eta gogorazteko. Eta da dana. Eskerrik asko, Karmele. Bakarrik esan...